Gerra zibilean, gure hiria defendatu zuen bataioietako bat, Eusko Gudarostearen 59. bataioia, hain zuzen, tropa frankistek eraitsi zuten 1927 urteko ekainaren 13. Inguruko baserritarrek erailitako gorpuak hilobiratzea erabaki zuten Abril mendiaren lurretan. 2012 urtean, Gumersindo Jauregi bataioiaren kapitaina zenaren zenideak eskaturik, Arantzadi Zientzia Elkarteak aurretiko txostena aurkeztu zuen zeinetan 2 ehorztokiren kokapena zehazten dute Abril mendian. Bilboko mugen barnean, hain zuzen. Toki berean, aurrehistoriako aztarnak ere kokatzen omen dira. Hau, indusketetarako zailtasuna suposatu arren, ez da ezintasuna. Izan ere, aurretik emandako kasuak aurkitzen ditugu bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroako Foru Erkidegoan. Beraz, nazioarteko giza eskubideekiko eta ondare historikoaren babesa bermatuz jokatu beharra daukagu. Legediari dagokionez, proposamen honen helburua giza eskubideen babesa da, batik bat biktimen zenidei dagokienez. Proposamen hau giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearen araudiarekin bat egiten du eta nazio batuek giza eskubideen vulnerazioaren kasuetan hilobien indusketa eta ikerketarako ematen dituzten gomendioak jarraitzen ditu. Modu berean, Euskal Gobernuak aurkeztutako bake eta bizikidetza plana eta memoria historikoaren lehiaren babesa izango lituzke. Gure xedea proposamen honekin alde batetik biktimen duintasuna aldarrikatzea eta biktimen zenidei lasaitasuna eskaintzea da. Bestetik, historiaren berreskuratzea eta azkenik Bilbo, gure hiria, memoria historikoaren eredu gisa azaltzea. Esan beharra daukagu, beste udal taldeekin hitz egin dugula euren babesa ziurtatzeko. Memoria historikoari dagokionez, adostasuna bilatu behar dugula eta adostasuna bilatu ahal dugula ziur gaude. Eskerrik asko, ez dakit galderarik badaukazuen, alguna pregunta al respecto? Bueno, pues lo dicho, muchas gracias, eskerrik asko, y estamos a su disposición. Eskerrik asko.